Laboral kutxarekin egizu nahi duzuna, bazatoz? Bidaia mundiala. Guztiari bai, noski. Nire pisu berrian, lasai. Kuadrilla, gaur parranda. Kapritxo ederra. Go, badakizu zer nahi duzun eta lortzen lagunduko dizugu. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Zein da momentu garrantzitsuena zuretzat? Bai, hori da, erramezaren ustez, momentu famatu nahi igual da zuri gainekoa, minon, ez tola politena, hori hola rutan patzen zen momentua, amartertako barrakada banda guztiekin eta Napoleoneseko barrakada, bai. Da zure, bigarren urtea? Bigarren urte hori da. Lehen urtein debuta inun kapiten bazala, bantzin esku bazala, eta urtein bigarren urte bai. Egiten duzu bi urte edo? Ez, hori erabakitzen du, norberek erabakitzen du. Ikusten du, pues, ja... Ikustu nire momentu da, usteko erreolego emateko, pues, norberek aukeratzen du hori bai.
nire pisu berrian, lasai, lasai. Kuadrilla, gaur parranda. Kapritxo ederra. Go, badakizu zer nahi duzun eta lortzen lagunduko dizugu. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Nire pisu berrian, lasai, lasai. Kuadrilla, gaur parranda. Kapritxo ederra. Go, badakizu zer nahi duzun eta lortzen lagunduko dizugu. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Go!
Laboral kutxarekin egizu nahi duzuna. Bazatoz? Bidaia mundiala. Guztiari bai, noski. Nire pisu berrian, lasai, lasai. Kuadrilla, gaur parranda. Kapritxo ederra. Go, badakizu zer nahi duzun eta lortzen lagunduko dizugu. Laboral kutxa, bada beste modu bat.